Arratsaldeon, Korka, izazu zure buruaren aurkezpen txiki bat. Bai, ni Gorka Laurnaga naiz, orain ja 28 urte luze batut, Elizondarra, eta, klima aktivista, ez dakit etiketa birabiltzen. Klima aktivista etiketa ezagite erabiltzen aldugun, baina, hoixen da etiketa apropos bat edo, orokorrean ez, jende handiz bezala gai sozialekin kezkatue eta bereziki pixkenaka ingurumen aferekin gero eta kontzientziatuago, hori da gure garaiko ez, arazo larrienetako bat, eta eremu horren barnean, kasurai bereziki, klima aldaketarekin eta klima aldaketak behar dituen konponbide eta irtenbidekin kezkatu ibiltzen gara eta hortan nahitzen gara, gero bertze lanetan, baina oraingoz behintzat hobi bezala hori aukeratu du klimaz eta gai horiez ikasti alde neurrien. Badiduri, aipatu duzu garraio publikoan, badiduri garraio publikoan eta mugikortasun inguruan, hirietan lantzen ari direla moduak, gutxiago, herrietan eta, nolabait ere, zentro metropoli hortatik, hau da, Iruñetik, urrun daude herriak edo eskualdeak. Hor, badaude, baitere movimentuak uste dugunez sakanaldean eta hori eskatzen dutenak, horren inguruan zerbait jaso duzu, egin dituzulaik elkarrizketa horiek? Bistakoa da, Nafarroan nahi direla landa eremuko garraio publikoi ere landu nahian. Egia da hirien desberdina dela, hirien errexago da, hiriko mugikortasuna distantzia handitzez, izaten direlako hogeita hamar minutotik beitiko traiektuak ez, eta hori aldatzen alduzu, modun maiko errexago batean, bizikletara pasatuz, oinezko mugikortasun ereduetara pasatuz, eta autobusek edo tranbiak edo bertzelako modelo horiek patuz ez, baduzunez, jendean dana bat, bistakoa da, bihurtzen aldela ekonomikoki ere bideragarria. Eta gainera idire saiatzen, Paris da hortan eredue, 15 minutuko hiriek sortzen, horrek erran nahi du, oinarrizkoak diren zerbitzu gehienak, hezkuntza, etxeko beharrak, jatekoak eta erosteko tokiek, osasun gintza edo osasun publiko eta 15 minuton bueltako inguru batean egotea, eta beraz, zure auzoan bizi ahal izatea, hori da azken fina, eta hortan aldaketan dana bat maten nahi dire. Eta, hori erran bezala hirietan, baina landa eremuen galdera, akaso pixket desberdinago da. Alde batetik erramarko zen, akaso ez garela mugitzen uste dugun bezain bertze. Egedal, jendean dana bat gaten dela didez, baztenetik Iruñera lanera, baina ez da uste dugun bezain bertze. Egunen dire, igual, 150 pertsona, 200 ez dakitzen bat gaten direnak, baina gehiengoak seguraskere hemen lan eta bizi iten du. Beraz, hori ere, ez da bistatik galdu behar. Eta landa eremuek eskatuko du buruei zer pentsatu ematea. Hautsi barko dire gure eskema kultural batzuk, eta gero aldaketa batzuk ere egin, ez? Eskema kulturalekin zerra nahi dut. Hirien 20 minutoko ibilbide bat itian, bizikletan edo oinez, gauza guziz arrunte da. Bartzelonan, 50 minuto oinez itia, ez da gauze bat ere arrarua. Baina hemen, Elizondotik Arizkunera, oinez edo bizikletan gatia, onditzaien burutik pastuko, edo erranen zute, baina zer ez da erotu, nola martzera Elizondotik Arizkunera, baina sobreski, Elizondotik Arizkunera bizikletan, 15 minuto egoin dire, bai? Orduen, hor badago, afera kultural bat, pertzepzio kontu bat, edo bertze arrazoiak egoin dire, baina guziz posible da, adibidez, Elizondotik Iruritara, inguruko herrietara, autoa hartu gabe mugitzea, bai? Eta hori bai da, egin batean aldaketa kultural bat. Eta gero bertzetik, biztan da, azpiegiturak beharrezkoak direla, zuk bide gorriak patzen batuzu, orden bizikletak gehiago erabiltzen dire,
ez da aldrebes, ez? Ez da bizikleta pile bat erabiltzen dire eta orduen sortzen dire bidegorrek, ez zuk bidegorrek patzen batuzu, orduen jende hasten da erabiltzen, zertaz jendea sentitzen delako seguruago, ez? Jende handitzek gure inguruetan ez duelako bizikleta erabiltzen, beldurre pixket kezka maten diolako, normala den bezala, ondotik lautonako katxarroa handi bet pasatzea eta ez dago deus, ez? Eta gainera dakigu, autoetan, normalki ez dugula, edo gutiten errespetatzen dugula derrigorrezko distantzia hori, ez? Horren jendeak beldur sensazio hori du, eta handizetan ez dute hartzen. Beraz, azpiegitura horiek patzea ere beharrezkoa. Ez bidegorriak bakarrik, bizikletak aparkatzeko tokiek ere bai. Horrek iten duelako jendeak gustora, ez? Eta erreski bizikleta erabilia izatea, bai. Eta gero, erran bezala, landa eremuan egonen dire erronka batzuk, bakarrik teknologiakin konpontzen ahalko direnak, pentsatzen dut, errate baterako baserrietara nola gaten zara espada auto pribatu batekin. Hor ere, horri buelta bat man barko zaio. Etxe bakoitzean, gaur den egunean bezala, egotea auto bat terdi, ez? Nolabait ere bataz bertze, auto terdi edo bi auto ez da posible. Eta beraz, kasu auto partekatuaren eredurantz edo lako zerbait pasatu barko gara. Eta horrek aldi bere eskatzen du aldaketa kulturala handi bet, ez gaudelako ohituek gure barridekin, ez? Mandezagun lau edo bortzetxek auto bat partekatzea. Bertze gauza handana batekin partekatzen dugu, ez? Ni zer dakit. Hainbertze azpiegitura baditugunak, ospitaleak, hainbertze gauza ez, publikoak dire, eta horiek partekatzen ditugu, eta seguraski ere, garraio pribatuarekin ere, pixket hortan pausuak marko dire. Eta beraz, halako aldaketakin marko dire, baino landa eremuan dugun, erronka handi xamar bat, hortik torko da. Energia berriztagarriak? Energia berriztagarriena hori da, bolo-bolo dagoen, ez? Gai bat, mundu guztiak onartzen du energia berriztagarriak behar direla, eta hortan ez dago eztabaida handirik. Eta hor, eztabaida gehiago heldu de zenbat eta nola, ez? Patu. Energia berriztagarriez, bai erraten alda lehenik eta behin, energia berriztagarriek aukera on bat direla, zire kondena bat, dire ataka zailuntetik atratzeko aukera bat, eta ituzte beren erronkak, ez? Energia berriztagarriek lortzen dute behar dugun irtenbide nagusia, gure eskupatzea, IPCC-ek eta bertze entitate batzuk erraten dute energia berriztagarriek direla aldaketa klimatikoa aurreiteko tresna nagusia, badugun aukera hoberena, nola baitere. Eta beraz, horiek beharko ditugu. Eta gainera, bai txinaren industriangatik, bai azken urtetako inbertsio publiko guziengatik lortu da energia berriztagarriek ez bakarrik garbiek izatea, baizik eta energia sortzeko iturri merkeena izatea. Hau da, energia berriztagarriek, adibidez, nuklearra baino merkeago dire. Edo ikatza baino merkeago, gasa baino merkeago, ez? Ziklo osoa kontuen hartzen baduzu. Beraz, aukera bat dire gainera gure energia merkeago izateko, kuriosa baldin badere, eta seguraski ere beren arrakasta nonbaitetik torko bada, igual hortik izanen da, ez? Merkeago direlako. Energia berriztagarriekin orain sortu den eztabaida Euskal Herrian eta bertze toki handizetan da, gehiago eskalan eztabaida hori, ez? Eta hor badire erranen dugu bi postura nagusi, ez dire bi, egonen dire tarteko pile batez, baina nola baitere bi postura handi patzegatik, batzuk erraten dutenak, makroeskalako berriztagarri horiek ez direla behar, edo nola baitere bertzen neurri batean beharko zirela, ez? Eta erraten nahi dena da, horiek proiektu kapitalista batzuk direla, nola baitere ez, kapitalak orai behar duela bere inbertsioak bertzen onbaiten patuz, oso atratzeko, eta orai berriztagarrietan kusi dutela merkatu handi bat, ez? Eta beraz, hori alde batetik ez dela onargarria, eta beraz, enpresa handi batzuk horrekin negozioa bakarrikin nahi dutela, eta hori ezin dela onartu. Eta gainera, nola baitere modelo industrial bat ordezkatzen dutela, eta energiaren, ekonomiaren eta kontsumoaren hazkundearen paradigma horrekin segitzea dela azkenian helburuen nola baitere, ez? Eta behar dena ez dela hoi, baizik eta desazkunde bat, ez? Gure kontsumoak energetikoak baitere txipitu, eta beraz, ez patu eskala handiko berriztagarri horiek.
proposatzen dena normalki, postura hortatik izaten da orduen, toki eremu antropizatuetan patzea energia berriztagarriak, bai? Plaka fotovoltaikoak normalki, etxeko teilatuetan, industriako teilatuetan, edo utzia dagoen arrobi batean. Han egin instalazioak eta nolabait ere energia horrekin elikatu behar dugun elektrizitate hori, ez? Eta badago bertze postura handi bet, dela, eskala handiko berriztagarriak, bai, eolikoak, 180, 200 metroko eolikoak dire gainera orain, edo parke fotovoltaikoak, beharrezkoak eta ezinbertzekoak direla ere. Hau da, eremu antropizatuetako, teilatuetako plaka hoietaz gain, beharko direla, ja, parke fotovoltaiko edo eolikoak patu, bai. Eta zein da horren gibelean dagoen argudiaketa nagusia? Beharrezkoak direla, batez ere, bertzeak ez duelako ematen. Hau da, eredu antropizatutik, alternatiba antropizatu horretatik, lortzen alduzun, energia da, gaur egun kontsumitzen dugunaren, 110 gutxi goiti beti. 110 gehienez. Ego Euskal Herriko teilatu guzietan plakak patute, edo patzen aldirenetan plakak patute, industrian toki horietan plakak patute, eta alden tokietan, lortzen duzu, kontsumitzen den energia guziaren 110. Eta hortik gaitzin, zer, hoi da pausatzen den galdera. Naiz eta gure energia kontsumoak handiz txipitu, aurrezpen energetiko bat egon, mandezagun erdie, ahala ere, 140 bat oraindik gelditzen zaizu nolabait ere bete barra duzun, Eta hortako, eskala handiagoko energia berriztagarriak beharko dire, tramoi, bete alizateko, beraz, beharko da autokonsumoi, errate baterako, eta beharko dire eskala handikoak. Ez bakarrik horrengatik, ere, adibidez, iturri desberdinak behar dituzulako, elkar osatzen direlako eolikoa eta fotovoltaikoa, biek energia berriztagarriak dire, baino, badituzte beren desberdintasunak, Bistakoa da, energia fotovoltaikoa sortzen dela iruzkiek matenduelik, edo iruzkiek matenduelik baino, eguneko ordu zentral horietan gertatzen dela, eta gehiago udan neguen baino. Eolikoekin, kasi kontrakoa gertatzen da, hau da, HS edo negu partean eta haunditzetan energia gehiago sortzen dute. Orduen, nolabait ere, elkar ongi osatzen diren bi energia iturri dire, eta hoi beharrezkoa da saria behar bezala mantendu alizateko. Eta, badire, argudio gehiago horren gibeletik. Eta, hor da, nolabait ere, badiren bi postura handi, nolabait ere, laburtuz, Hoi, orai sortu den eztabaida, eta energia berriztagarriekin erranen azkeneko gauza da, energia berriztagarrietaik atzendu barrezten gauza importante bat da, energia berriztagarriek elektrizitatea sortzen dutela. Eta gure energia konsumoaren 20% bakarrik da gaur egun elektrikoa. Gasolina ez da elektrizitatea, biztan denez, Etxetako kontsumo handitz, gasanak eta bar, ez dire elektrizitatea. Industriako kontsumo handitz, ikatza erretzen egiten direnak, temperatura handi horiek lortzeko eta altzairu adibidez urtzeko, ez da elektrizitatea, bai? Bertze energia motak dire, erregai fosilenak, Orduen, galdera da, ez bakarrik nola sortu energia berdea, badakigu berriztagarriekin, baizik eta nola elektrifikatu ekonomia, erraten dena. Autoetan argi gelditu da, zein den bidea. Auto elektrikoak itea nolabait ere, errandugun bezala, segurazki ere gutiago, baino batzukin marko dire. Eta gero badire bertze sektore batzuk industrian, segurazki ere elektrifikatzeko zailtasunak karko dituztenak, altzairugintza, zementoa, eraikuntza eta bar, Eta hor beraz gertatzen dire heldu zaizkigu erronka handana bat, baino nolabait ere transizio energetikoa erraten den hortan gako handietako bat edo erronka handietako bat hoi da. Hau da, guk badakigu energia berriztagarri sortzen, ez dago arazo tekniko bat zentzu horretan, arazoa gehiago igual politikoa da, baino erronka zailtasune bai da nola elektrifikatzen dugu ekonomia energia berriztagarri hori aprobetxatzeko eta gasolina ikatza eta gasa lekutzeko. Joko dugu janarira, bertako janaria, kilometro zero edo erraten dena, erronka horiek, nola ikusi dituzu, aritu zaren guzi honetan? Nekazaritzana bertze
Bertze erronka eta aukera handi bet da, bai? Gaur egun gure frigorifikoetan dauden 10 elikagaietatik 9 guti baitik kanpotik harriek dire, eta merkeagoak direlako, normalki. Hoi da lehendabiziko xoka, ez? Nola da posible Kanadako banabarrak izatea bere untekoak baino merkeago. Munduen bertze puntatik heldu baldin badire, ez? Bueno, hoi posible izan da gure nekazaritza fosil bat delako. Hau da, energia, petroleoai esker funtzionatzen duelako, hitz gutxiten errenta. Bai bere ekoizpenean, bai ez, elikagaiak sortzeko edo aziendak elikatzeko, baita garraioan ere bai, bi faktore horietan akaso nagusiki, ez. Eta nekazaritzan, arazo handara bat ditugu, ez bakarrik bera lotzen zaizkion isuriengatik, baita isuri zuzenengatik, bai, erregai fosilak erretzen direlako, baizik eta baso soiltzea hankartzen duen arazoengatik, ez? Lur erabileraren aldaketa erraten dira. Amazoniako basoak nolai diren soiltzen, ez? Eta, hor, datue buruz ez dakit, baina normalki atratzen diolakoak ez, igual minuturo bi futbol zelai, baso mozten direla bakarrik Amazoniak, eta holako datu aski kezkagarriek atratzen dire, eta horrek gibelean egoten diren erreketa eta sute masiboak, eta hor nola behitu zen beren interesak ez, agroindustriako enpresa eta korporazio handiek baitere, bai? Eta nadioz Brasilen orai egoten diren gatazka guzi horiek. Eta, beraz, hor zer iten aldugun. Eta nekazaritzai, bueno, igual bi kontu nagusi erratiagatik, batetik, biztan da, agroekologiarantzko, ez, aldaketak manbarko direla, eta beraz, akaso gure aitatxi amatxiek edo lehenagokoek ekoizten zuten modu antzekoagoan edo pixket horrantz igual gehiago mugitu barko garela, bai? Eta ez dela posible izan, edo ez dela jasangarrie, orai dokumentaletan ikusten den bezala, hor, estatu batuetan hegazkinekin nola hektareak eta hektareak fertilizantez betetzen dituzten, gero makinaria handiekin lurroi guzioi nola lantzen den, ez? Hoi azkenean da nekazaritza industrial bat, ez? Nola erra, nekazaritza baino erraten alko genuke dela lurraren erabilera akaso industrial bat, bai? Baina horrek egie da gauza bat ekarri duela, eta da produktu handitz aixe merkeagoak izatea, ez? Nabarrak eskuz biltzen batuzu, toki txiki batean ekoitziek, arronongi zainduek, fertilizantei gabe, eta beraz uztaren zati bat akaso galduko da, eta horrek iten du, nabarroien prezioarek garestiago izatea. Eta beraz gaur egun guk ohituek ditugun, barneratuek ditugun, elikadura ohitura handitz, oinarrituek daude, supermerkaturak gan, eta elikagai guzi horiek prezio merketan daudelako, ez? Edo hortan oinarritzen da. Orduen, aldaketa, agroekologiarantzko aldaketak, karri barko ditu hortan ere bai, gauzatxoak, ez? Akaso ezin dugula inbertze gozoki industrial jan, nola baitere errateko, ez? Eta hortik aratago, manbarden bertze aldaketa handiet, da, elikadura ohituretan, eta horra aipatuko nuke, haragiaren konsumoaren txipitzea, ez? Eta hoi ez da zerbait anekdotiko, ez? Batzutan maten du dela holako, ezagit, ez? Paperezko lastotxo horiek, plastikozko lastotxoak birziklatzea bezala, ez? Hola, zerbait txiki eta zuela garrantzia handik, baina ez dela, haragiaren kontsuma, haragik kontsumak, inpaktu handiek ditu, eta beti erraten dute adituek hortan aldaketak matea beharrezkoa dela agroekologiara pasatu alizateko. Hau da, zuk nahi baduzu mundu elikatu lur kantitate berdinekin, 8.000 milioi persona gara, baina gainera agroekologikoan, beraz ez da intensiboa, horrek erran nahi du animalien produktuetan oinarritutako konsumo batetik landare elikaduran oinarritutako konsumo batera pastu barra garela, ez? Vegetarianoagoa, nola baitere, izan barko duela, bai? Leheno garai batean zen bezala, ara gehiaten zela pixket gehiago osagarri bezala, onditzetan, tokien arabera, baino funtzio izuen, ez? Gehiago. Gaur den egunean ez, etxe guzietan, otordu guzietan, normalki, sartzen da haragie eta onditzetan plater nagusi bezala,
eta hoi da gure elikaduran oinarri, ez? Iten diren xolomo hoiek eta bar, eta bar. Eta hor segurazki eman barko dira aldaketak, eta hoi salbuespenezkoagoa izan barko da, bai? Eta beraz, ertenuen bezala, hoi ez da zerbait anekdotikoa, baizik eta bere garrantzi haundie duena. Datu bat mateagatik. Adibidez, haragi gorrizko, ez, aretxen haragi gorrizko kilo bat elikagai sortzeko, ez, kilo bateko txuleta bat errateko, beharra izaten dire gutxi gora bera 15.000 litro ur. Baina kilo bat patata sortzeko, beharko dituzu igual 500 litro, edo lako zerbait, ez. Beraz, aldaketa, diferentzia da, ikeragarri, bai. Da igual gero patatak ez duela inbertze elikatzen txuleta bezala, baina bueno, nola baitere kusten da, nola landaretan oinarritutako elikadurak behar duen lur kantitatea eta ur kantitatea aixe txikiagoa den, ez? Eta bueno, alako aldaketan dena man barko dire, eta hortako baditugun lurrak zaindu bizteko da. Hirugai, sartu barazkizut, bata besten atzetik, biodibertsitatea, basoak edo, dagoen oianak, eta ura, errekak. Saietuko gara horiek aldaketa klimatikoekin lotzen, bioaniztasuna buruz solasten bagara, hor gertatzen nahi dena da ez, galera handi bat, bai? Bai espeziena, bai biodibertsitate genetikoana, eta populazioen kantitateana, bai? Batzuk, bortzgarren estintzio masiboa solasten dire, bizitzaren historian egon dire, adituek erratzen duten, ez 4 estintzio masibo, horietan ezagunena, dinosaurioen meteoritoarena, ez, hor meteorito erori, eta horrek sortutako hautsengatik, eta bar, nola, horko animalien edo espezien zati haundi bat galdu zen, 80%koa edo gehiagokoa, erramarra da ere ugaztunek horri esker, ugaldu izan zirela, xauek nolabait ere handitu izan zirela, eta hortik ere heldu garela gu, ez? Baino, horiek izan direz, egon dire estintzio masibo horiek, eta orai bortzgarrenean gaude, aditu batzuk erraten dutenez, eta kasunten, antropogenikoa da, hau da, giza aktibitatearen ondorioz, bai? Zein diren kausa nagusiak? Bueno, desberdinek daude, aldaketa klimatikoa da horietako bat, habitaten galera, ez? Bertze bat, eta bertzelako kutsadurak baitere, bai? Orduen, bioaniztasunaren krisia handi bet da, handitzetan, aldaketa klimatikoaren maila berdintsuan patzen dute, ez dakit hor gehiago edo gutiago lehia hortan sartzea beharrezkoa den, baina guztiz funtsezkoa da, ez? Zertaz, bioaniztasunak zerbitzu ekosistemiko andana bat kartzen dazkigulako, ez? Egia da hori dela pixe terminologia hola ekonomizista erraten dutena, baina, gaia nola baitere hartzeko enfoke hori erabiltzen da hunditzetan. Eta beraz, ezkara hartzen bioaniztasun guztiek, nola baitere ekosistemek, zenbat onurak hartzen dazkiguten. Errate baterako, orai arnasten dugun oksigeno hori, arnasten alda, gure inguruko belar eta landare guzti horiek fotosintesia egiten dutelako, eta beraz, doainik, inork ordaindu gabe, garbitzen dutelako airea, urarekin berdin, ez? Eta gero badira bertze funtzioak, ez? Egur ere ematen dakute, osasuna ematen dakute, funtzionatzen dutelako bakterien pixketa resistentzia toki bezala, ez? Eta bioaniztasun haunditz baldin baduzu eta ekosistema osasuntsuak baldin badituzu, orduen COVID-a bezalako fenomenoak gertatzea zailagoa da, bai? Osasun bakarra kontzeptua erabiltzen da normalki, errateko nola animalien osasuna, ekosistemen osasuna eta gure osasuna hiruki berdin bat den eta denak lotuek dauden, ez? Eta beraz ez baduzu orekan mantentzen, arazo handi bat izaten alduzu. Eta beraz, bioaniztasunarena bertze gai garrantzizko bat. Hor badago, nolabait ere arazoen mapa guzioi laburtzeko Estokolmoko Resilientzia Institutuak erabiltzen du 9 planeta mugen mapa hoi edo kontzeptu hoi, eta beraz hor badire giza bizitza posible izateko, egin ahal izateko,
behar diren oinarrizko zenbait fenomeno, ez? Tartean, klima egonkor bat izatea, bistakoa denez, baina baita ere, eta nagusiki ekosistema osasuntsuak izatea, ez? Eta gero badire bertze batzuk baita ere, ez? Nitrogenoaren eta fosforoaren zikloak, karbonoaren zikloa, uraren zikloa, eta bai? Beraz, nolabait ere, erabiltzen aldugu radarroi, ez? Edo konzeptu hoi, pixket kokatzeko, bai? Hoi bioaniztasuna. Bertzea, aipatu dugu ekosistemena. Joseba? Bai, ekosistemak baita ere gero basoak eta errekak eta urak dira. Basoetaz, erranbarra erten alduguna da, hasteko Nafarroan basoen egoera xamarra dugula, kuriosoa denez, eta egoera honoi segurazki ere da, handitzetan erabilera publikokoak izan direlako, ez? Jabetza publikokoak, eta EAekin alderatzea beti ere interesgarria da, Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian, baina Gipuzkoan argik ikusten da, basoak privatizatuz gandire, ez? Lur eremu horiek privatizatuz gandire, eta beraz horrek ze aldaketa karri dituen. Bastanen, erte bateko. Bakigu lurren euneko 94 gutxi lur komunalak direla, ez? Eta beraz, handitz basoak. Eta, beraien erabilera erregulatu dago, eta hortik ere, baitugun ariztiek eta pagadiek eta bai. Egoera xamarrean, eta nik horitzen naiz, 52 kapituloiek iterakoan, baso zainekin solasterakoan, egia da, beren kezka agertzen zutela, bistakoa denez, baina ere mezu hori ematen zuten. Eta hori erratean nik uste dut garrantzitsua da, zeren orduen ikusten duzu nola ondare horien erabilera publiko eta komunalak bahituen onurak. Eta gaur egun baldin baditugu baso eder eta sanoak eta osasuntsuak Nafarroan da, egin handi batean horrengatik. Ea eragaten bazara, errealitatea bertze bat da. Denek usitugu hango pinudi eta eukalipto landaketa horiek, ez? Han arazoan dana bat duzte, zeren eukalipto baso bat ez da baso bat. Da eukaliptoen monokultibo bat. Eta ez da gauze berdin, ez? Baso bat ez delako, ala hartzen dute, hortan jantzia denek, baso bat ez direlako arbolak. Direlako hasteko arbol espezie desberdinak, direlako adin desberdinetako arbolak, dire usteldutako egurrak, dire zuaiskak, da horbela, da hortako fauna eta flora guzie, ez? Eta hor badiren prozesu ekosistemiko guzioiak. Beraz, baso bat da ekosistema bat, ez da zuaitzen multzo bat. Eta hori garrantzizkoa da, zeren eukalipto landaketa bat edo pinu landaketa batera gaten bazara, orduen hori duri dela gehiago zuaitzen multzo batera, bai? Eta bioaniztasuna ikuspegitik, aitzinekoekin lotuz, hori da desertu bat, nola baitere. Beraz, ikuspuntu hortatik, ikuspuntu ekosistemikotik, guziz kaltegarri izaten alden errealitate bat, eukalipto eta pinudien basogintza hoi, eta bertzetik ere bai, sutekin duen lotura. Denek badakigunez, eukalipto landaketak edo eukalipto egurmotak sua erreski hartzen du, bai? Eta kusita aldaketa klimatikoakin, nola, etorkizunean, ez, temperaturen igoerakin horrekin arrisku gehiago izanen diren, gure basoak bihurtzen nahi dire poxpolo kaja moduko batzuk, ez? Eta bai Bizkaian eta Galizian zer erranik ez, horrekin gaur den egunean ja arazoan dana bat izan dituzte. Beraz, bioaniztasunen ikuspegitik, baso osasuntsuek izateagatik baitere, eta mitigazioaren edo adaptazioaren ikuspegi hortatik, ez? Segurtasunen ikuspegitik, bertze basogintza eredu bat landu beharko dugu, eta hortik egurra atratzea ere bai, ez? Nolabait ere horien ustiatzea ere berpentsatu beharko da, ustiaketa jasangarri bat izateko, bai? Urte batzuez ohitura egon da eredu industrial bat erabiltzea, hau da, sartzen gara gure motozerra handiekin, gure masina handiekin, soiltzen dugu baso puska handi bat, eta gaten gara. Baina horrek sortzen duen zaurie estia baso batean arron gauza komplikatu da. Bertze kontu bat da, sartu eta ez,
arboleietako batzuk ez aukeratzen badire, edo arbol batzuk adar batzuk aukeratzen badire, eta loteak modu hortan atratzen badire. Claro, horrek lan gehiago eskatzen dut, aldi berean, seguraski ere garestiago izatea, ez? Lanpostu gehiago behar duzu, mantsoago gaten da, eta bar. Baino, onura horiek baditu. Beraz, hor ere aldaketa bat manbarko da, eta ez dugatzen du barko horrek ere bere mugak dituela. Zerta zertzen dut, batzutan solasten denean trantsizio energetikoa zerraten da, bueno, biomasa erabiliko dugu. Bai, baina biomasak ere batu bere mugak, ez? Baztanen ezingo zen seguraski ere haunditu biomasan erabilera. Zenbat egur atratzen aldugun. Seguraski ere bada margena, baina ez dakit zenbat gehiago. Eta beraz, horrek ez daku bistatik kendu bar, egiazki soluzio energetikoa basoetatik baino gaur den egunean, hortik osatu barko da, baino basoetatik baino, energia berriztagarrietan oinarritzen dela, ez? Eta azkenekoa, uren kontua. Nafarroak hortan badu egoera nahiko berezi bat, ez? Iparralde eta hegoaldearen arteko joku hoi, nola iparralde eremu arron euritsue dugu, eta hegoaldea prezipitazio gutiagokoa, baina aldi berean nekazaritza industriala bertan kokatzen da, eta beraz, eskaera hidrikoak oino handiagoak dire, beraz olako ez, egoera bitxi batean dago. Eta hortik seguraski Nafarroako kanala bezalako proiektuek bultzatzea, ez? Urtegiekin eta nolabait ere azpiegitura hidriko horiek sortzea Nafarroan zehar, ez? Beraz, nolabait ere panorama berezi dugu Nafarroan zentzu hortan. Urre eskaxie, seguraski ere oraindik ez da sumatzen gehiegi, batez ere Nafarroko iparraldean eta Iruñer inguruen ere ez, baina etorkizunean, badakigu estres hidrikoak goititen alduela eta aldaketa klimatikoaren ondorio nabarmenetako bat, hoi izaten aldela, ez? Eta beraz, idorte gero eta handiagoak izatea, neguen elurrik ezitea, eta beraz, elurroi ez da altxatzen, nola baitere, zeren elurra da uraren deposito, despensa moduko bat, ez? Eta gero gaten da pixkenaka hoi laisten, eta hoi ekosisteman ikuspegitik eta gestioan ikuspegitik opari bet da, handuzulako ur guztia altxatu eta pixkenaka gaten da laisten, claro, elurra iten ez badu, orduen prezipitazio modu ere haunditz aldatzen da, bai? Eta horrek hartzen alditu arazoak gero eskaxian eta bar. Ez bakarriko, sortzen alditu, uholdeak edo euri jasangaitzak, ez, bertze ikuspegi batetik. Zeren euriein barrian, ez, leheno bezala, haize sakabanatuagoa, xirimiriaren fenomenoakin, ez, haize goxoagoak eta motelagokoak, ez, egunero nolabaitere gure estatus gure inguruek, nolabaitere eredue ganen da aldatzen, euri bai gutiago, baina batez ere zentralizatuago, ez? Bapatean euri pile bat botatzea. Eta horrek ekartzen du kalte handana bat, ez bakarri uholdeak sortzen aldituelako, bistakoa denez, baizik eta lurra ere bai erosionatzen duelako, ez? Hainbertze euri erortzen denean batera, mendietako, magaletako lurrek garraiatzen duzte berakin, eta beraz horko elikadurak ere bai, ez? Nolabait ere garbitzen dituzte, hartzen aldugu elikagaiez mendi horiek, eta gainera gaten dire erosionatuz, eta beraz lurroi atxikitzia gero eta zailago da, eta eramaten dute dena errekara, sortzen da, ez? Sortzen dire uharra handi horiek, eta gero horrek uholdean kalteak biderkatzen ditu. Valentziako danakin hoixen gertatu zen, etzen izan bakarrik uholdea baizik eta kartzen zuen loi guzi horrek gero zenbat arazo karri zituen, ez? Beraz, hoi berriz ere uraren afera guziz lotu edagolako aldaketa klimatikoakin. Eta beraz, orain modan batu da lurraren defentsaren idea, baina lurraren defentsa bezala uraren defentsa ere inbarko ginoen, ez? Hoi beharrezkoa delako. Eta gero akaso, igual inbarko ginoen azken hausnarketa pixketen hemen lurreratuago izaten alda, errekei buruz ze begirada izan dugun, bai? Errekak erabili ditugu kanalak bezala. Uraren tuboak izango ziren bezala, ez? Uste dut, Espainiar estatuko eskuineko alderdi batzuek erraten zutela,
erreketan Ebro ibaian errate baterako ura xautzen aizela, eginela ura desperdiziatzen, ez? Ur guzioi hartu eta itxasora botatzen zelako, ez? Baina errekak ez dire tubuak, ez dire kanalak, dire ekosistemak berriz ere, ez? Eta beraz, baditu zen onura eta konplexutasun guzi horiekin, bai? Eta aldi berean badituzten onurekin. Baldin bada ekosistema bat, horrek erran nahi du erreka baten inguruetan eta errekan berian, egon barko zirela arbolak, egon barko zen bioaniztasun gehiago, egon barko ziren botatako egur puskek, egon barko zen ibar basoi bere sostrai guzi horiekin, eta horrek zerkatzen du, adibidez, uholdiak daudenean urraren korronte guzi hori gelditzia, erreka, nolabait ere sinu osoagoa denean, kurba gehiago dituenean, orduen ere uraren abiadura moteltzen da, oztopo nolabait ere gehiago patzen dira errekan eta horrek uraren abiadura moteltzen du, eta ez? Guk zerrin dugu kontrakoa, guk ditugu kanalak, patu ditugu, ez? Aldetan etxi txiki hoiek, aldi berean gure buruek babesteko, uholdetatik, baina induguna da, arazoa lekutu, ez? Nolabait ere, gure gibelean bizi denai bota eta indarra handiagokoekin. Inditugulako urandako autopista modukoak, ez? Horre errekak enkajonatu ditugu, mandiegu bizkerra, bizi gara errekai bizkerra manez, eta orden, egia da, uholde bat hortzen denean, uraren maila segiduan igotzen da, hori denek usten dugu orain ze abiaduran ez, igotzen diren errekak, eta batez ere badute abiadura arron kezkagarri bet izaten aldera, bai? Beraz, erreketan ere saiatu beharko gara bertze eredu jasangarri bat hor implementatzen, eta adibidez beharko ditugu, adibide bat erratiagatik, ure atratzeko espazioak, lehenagola izan zen beti, ez? Adibidez parke bat izaten aldena, edo belai bat, uholde bat dagonean, hortik urguzie barreiatu izateko, horrek erreka ematen diolako toki gehiago, eta horrek gaineraztu inolako kalteik, aldrebes. Guzizon uragarri izaten alda, belaia bera ere elikatzen alduelako, ez? Baino, gure begirada kulturalan, oiz da arazo bat seguraski ere, ez? Ostra, nola atrada erreka alde guzietak, eta bira, parke hortan dena banko guziekor urrazpen, baina hori ez da zertan kaltegarri izan, eta guziz normala izaten alda, bai? Eta batez ere erreketako jarraikortasun ekologikoi beharko da saiatu zaintzen, bai? Beharko ditugu desbrozatu beharrean erreketako inguruko landaredi guzie, errate baterako, beharko dena da erreketako landaredi zaindu, saiatzea bereunteko ibar basoa izaten, ez? Bere hartako espeziekin, horiek aldi berean, kartzen dutelako bioaniztasun gehiago bertan egotea, eta kartzen dutelako diez lurra hobekasitia, hobekontzia, bai? Eta orden uhar bat tortzen denean, sustrai gehiago daudenez, baduzunez ibar baso senduago bat, orden ez zaizu lur guzioi gaten gero kartzen dituen kaltekin, ez? Eta beraz, erreketaik hoi erraten aldugu, bertza gauza handitzen artean. Eta jakitzeko, pixkoa zen bezu helarazi nahi izan zuten, bere garaian zu sorrastutatakoak, eta gaur zuk, pixkoa alde batetik administrazioari eta beste aldetik jendeari aldaketa klimatikoaren inguruan. Bueno, 52 pertsona, edo 50 pertsona ingurukin egon ginen, orden bakoitzak ere desberdinkusiko du kontue, bai? Kezka denek partekatzen dute, hori ala da? Gure arazo, ez, nagusietako bat dela, hoi denek ikusten dugu. Orden ikuste dut orain pixket paradigma gehiago aldatu behar dela, eta haiek ere hoi erraten zuten, pixket irtenbideetan fokua gehiago patzera, ez? Ez dela inbertzen hola baitere errepikatzea malaugarren aldiz, aurten izan ditugu historiako temperatura errekorrak, egia da, jarran barra dela, baina hasi behar gara bertze historia batzuk ere kontatzen, ez? Irtenbideen historiak. Urdiaingo atezatekoa izaten alda adibide bat, hirigintza jasangarriana izaten alda bertze adibide bat, ez? Eta holako kontuan dana bat agertu ziren. Orden ikuste dut bota zuten mezu zentraletako bat hori izaten altzela. Ikuste Parisen adibidez badela eredu interesgarri bet, han kontzientzia Ane Hidalgo alkatea dago, egon da azken legealdietan, uste dut 12 urte edo gatentuela, eta ingurumen kontzientzia handie zuen berak, eta beraz Paris bezalako hiri erraldoi batean aldaketa handitz sartutu, errate baterako.
milaka autoparkin kendutu. Eta ordezkatu ditu kale karriko horiek, karrike normalak zirenak, errepidea onduetan parkinek eta gero espaloi mihar bat, horiek eraldatutu, eta bihurtu ditu paseietarako, bizikleta eta oinezkoendako karrikak, gainera landare dizbetiak, eta beraz gozagarriago denendako, eta klima aldaketara hobe egokitutakoak, ez? Edo adibidez subkotxeak, bakizu horiek dire todoterreno haundi horiek, hoien sarbidea mugatu du Parisen. Eta hoi, klase ikuspuntu batetik eta ingurumena ikuspuntutik, kristoina da, subauto horiek espazio handi hartzen dutelako, eriotza gehiago sortzen dituztelako, eta gainera kutsadura eta energia kontsumo aixa handiagoak tuztelako, ez? Beraz, Parisen hoi iten albadute hemen zertaz ez? Eta nik uste dut, mai gainean batu beharko zen, azkeneko kontu da, hemen badirela denbora batzuk, bai? Hau ez da aldaketa klimatikoana, ez da bertze borroka batzuk bezala, aldaketa klimatikoa behin bakarrik galtzen delako. Eta galtzen baduzu, orduen gizateri guziek galdu du seguraskere betiko, ez? Orduen, hau da orain gure borroka, basua zuten dago, eta basua itzaldi bat da, hoi da lehentasunezkoa, eta hoi inbarra dugu, eta hortako baitugu plazoak, eta gainera arron ongi ikartuak daudela. 2030, 2050, plazo horiek daude, eta hor baitugu egin behar batzuk, ez? 2030erako gure isurien erdiek jeitsi barra dire, 2050erako goiti behiti aldatzen datokien arabera, zero neto isuriek behartugu. Erronka alimalekoa da, izugarri ez, urtero eureko 7ko emisioen jeitxiera bat beharko da, bai, eta horrek nik uste eskatuko duena da pragmatikoak izatea, bai? Eta beraz, ezingo garela segurazki arron idealistak izan, baizik eta nola iten aldugu, urtero gure isuria jeisteko. Eta aldaketan dana bat iten ari dire. Pertsona guztiak ez dakitzer errango zuten, baino bistekoa dena da gauze bat. Espainiar estatuen errate baterako, ikatza baztertu da. Ja ez da ikatzik erabiltzen, edo guziz marginala da, elektrizitatea sortzeko, eta hoi, hein handi batean izan da energia berriztagarriak sortu direlako, ez? Eta horrek kezka batzuk sortzen ditu, baina hoi bistan da irtenbide bat dela eta egitate bat dela, ez? Eta beraz, historia ederra handitz egoten aldirela, eta mundu hobe eta berdeago bat sortzeko aukera dugu, eta nik uste dut gainera torriko dela. Mila esker. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.